Iepa, iepa lagunok! Gasteizen gaude, Arabako mendialdeko nekazaria aurkeztuko dizuet. Badakizuen orden? Gasteizko konpartsa sortu zenetik hemen dagoen erraldoietako bat. Bai, egia da, tartean konponketatxoren bat edo beste egin diotela, baina ez asmatu zenbat urte dituen. 100 gora, zenbat historio izango te dituen kontatzeko. Badakizue honek zer irakatsi didan? 100 urterekin ere egon zaitezkela dantzarako gogoz. Edozein edatu bezain jakintxu eta edozein gazte bezain umoretsu. Etorri nirekin, ezetz bere martxa jarraitu.